Askotan pasa izan da poltsa, ezta? Orain ere egiten da, baina poltsa pasatzea baino izen dotoreagoarekin, crowdfunding deitzen zaio. Iseka musika taldeak bigarren diskoa atera nahi du. Dirua behar eta horixe erabaki dute, poltsa pasatzea, nere alias. Diskoa kaleratu nahi dezue eta horretarako crowdfunding bat martxan jarri dezue, dirua biltzeko. Hala da, ezta? Bai, hala da, goazkeneako ikasliak gara, unibertsitatean ikaste dut, eta diru askorik ez dakau. Eta ikusi genuen lehenengo diska karrera oso naukizula, eta junginan 2013ko udazkenan eta aurtengo urte guztian egon kantu berria sortzen, kontzertutan jo diteu, da harrera oso nahi izan du, eta erabaki genuen hori, diskoa grabatzea da, diskoa grabatzeko bat dirua berri. Diskorrek badu izenik dagoeneko? Ez, mendikan ez dago izenik. Pentsatzen nahi gara, baina ez dakigu. Mendikan aukerak diskoa jabukatze dunean lan egiten, gero erabiliko ze itxura hartzen diskoak eta hori jarriko dugu. 10 euro eskatzen duzue CD bakoitzeko, eta ondoren gero etxera bidaliko diozue behin aterata diskoa. Hola funtzionatzen du gutxi gora bera, ezta? Disko edo sariaen banaketa hori gure kontzertutan ingo dugu. Adidez, kontzertu bat jo eta gero banaketa ingo dugu. Edo eta aportatu duen horrek ez hori simbalin badu kontzertura jun, gurekin kontaktuan jartzea daka eta horrela bideratzeko. Zergatik ordaindu behar du jendeak zuen bigarren disko hau kaleratu alizateko zuek? Venga, komentzitu jendea eta esan zeatikan. A ber, aparte que lau mutil guapo eta majoak diala, zumaiarra hauek oso musika ona egiten dute, baina, zuek saldu, venga, nik ez dut esango. Talde politxoa galako, soinu diferentiakin, hemen guain arte Euskal Herrian entzundanakin, eta merezi dulako, hiru hartan lagatziak. Iseka! Apa mutilak zortean, Eskerrik asko. Aupa Iseka!